Nolakoa, saiatua, jokalari saiatua ala esango nuke, eta bueno, taldeagatik sakrifikatzeko prest da ona. 3/4 izanik eta nire postu konkretuan 13 posizioan, bai berdezula, azkartasuna pixkat, indarrare eduki berdezu pixkat, orduan bai, baliteke ambito bat baino gehiotan, erdialdian egotia. Ni Martin Sorreluz naiz, rugby jokalaria. Gazte talde bat ginean, guain Burgosen erekin dago Urko Zumetan aitak esan zuen, ikusi zituen hor ume talde bat etzula kirolik egiten etzula eserriten, da horren bidez, hasen nintzen rugbya jolasten, da baina arte. 2023an trofiko txapelketa jolastu nuen, oso esperientzia ezberdina izan zen niretzako, jende berriakin, entorno guztiz berri batian. Uruguayen kontrako finalera hasi genuen, eta horrek noski plus bat ematen esperientziai, asko zaporeiko zagoak jute zehala etxea. Denboraldi honen bukaeraldea Burgosen deia izan nuen, da benetan sorpresan harrapatu zerbait izan zen, ze hori. Lesio batetik rekuperatzea nintzen, eta netzean gauza gutxi nire kontra zerenak, baina hola gertatu zen, eta egia esan guztu handiak hartu. Urte asko joa zara arrobia edo kantera asko lantzen, da ikustea, fitxaje hauek, Urko Zumetan eria Alex Aletare bai horti dabil. Nei entrenatu zirenak txikitan, oraindik entrenatzen segitzeue, eta egia esan hor dago lan pilua, voluntariok egiteuena, eta gero pilua eskertzeana, kanpotik ikusi. Egia esan sari hau, beste regalo bat, beste sorpresan harrapatu beste zoze. Talde kirola izanik eta nahi tokatuta, pixka sorpresan harrapatu dit, baita ere aurreko denboraldian nolako jolasteko denbora asko eduki, eta baita ere zarautzen kriston kilolari daudelako, nire inguruan Urko Zumeta, Alex Padilla, Dora Matriain, pilua kurtze eskit, eta egia esan sorpresan harrapatu dit, eta eskerrak ematia.